Eta, Madrileko espetxeak izaten die harrera espetxeak, edo komisaldegitik pasatzen dienak, pasatzen dabe Madrileko espetxeetara. Eta orduan, gure bizipenak kontatzea pentsa daude. Sarri egokitu zaigu, zoritxarrez gehiegitan jarri gutzen izena, zoritxarrez gehiegitan, behin izen dabe gehiegi dalako. Sarri egokitu zaigu, zoritxarrez gehiegitan, komisaldegitik iritsi den kidea jasotzea. Bai, jasotzea. Batzuetan lorretik jasotzea. Inkomunikazioak irauten zituen egun, ordu eta minutuak zain pasatzen genituen gurera etor zitekeen kidearen zain. Ez da batere erresa tortura jasaten ari den kidea itxarotea. Edo zein izanik ere, kalabozo horietako zaindarien jantzien kolorea, jakin bagenekien apurtutako pertsona baten zain dela. Etzen izango etxetik irten zen pertsona bera eta ziurrenik etzen sekula gehiago izango. Sarri egokitu zaigu, zoritxarrez gehiegitan, kartzelara iritsi berri den kidea hartatzea. Oraindik, adrenalina odoletik ezin kanporatu eta bere gorputzetik at zirudiena. Infernua pasa ostean, espetxea babesleku modura ikusi duena. Emozionalki blokeatuta zegoena, beldurrak jota dardarka zetorrena, barrena usteko premia bizia zuena. Hitzik egin gabe egunak eman zituena, jasatako mehatxuen ondorioz etxekoak bizirik zeuden jakin nahi zuena, edo komisaldiko egunez gain, beste hainbeste egun isolatuta jarraitu zuena, ubelduren evidentziak inork ikusi ez zitzan. Sarri egokitu zaigu, zoritxarrez gehiegitan, gure kide iritsi berrien testigantza latzak entzutea, zaintzea eta goxatzea, isiltasunean, impotentziaz, haserre, triste, minez. Aizpatasunetik apurtuta zegoen pertsona hura osatzen saiatzea. Sarri egokitu zaigu, zoritxarrez gehiegitan, urteak pasata ere egun horiek utzitako arrastoa ikusi behar izatea. Gure kide lagun eta aizpen gorputzeko min sendaezinekin topo egitea. Kulpak, beldurrak, zauri emozionalak lo egiteko arazoak bizirik dirautela ikustea. Sarri egokitu zaigu, zoritxarrez gehiegitan, bizi izan dugun hori, ikusi dugun hori, batzuek nola ukatzen duten ikustea, entzutea, irakurtzea. Torturatzaileak eta agintariak goraipatuak nola diren ikustea. Nazioarteko ebazpenei muzin nola egiten dieten jakitea. Sarri egokitu zaigu, zoritxarrez gehiegitan, otsailak 13 torturaren aurkako eguna ospatu behar izatea estali nahi den basakeria salatzeko, biztaratzeko edo ezagutarazteko. Oraindik ere, torturatzaile eta torturaren agintari koldarrek egindakoa aitortu ez dutelako, erreparatu ez dutelako, gure herriak memoria zati gordin hau ere ezagutu beharko lukeelako.